Nire suerte handia izan da, behaz, gero perito izaiteko eta eskolak gauza bat da, baina latina eta greka mundu hori demora hartan lan zen ziren azkar. Eta hantik 50 urteren buruan, bi kultura horietan eginak diren ikerlanak, itzelak dira, eta ohartuan nintzen lehenago ere, euskararen idekitzeko, gure hizkuntzaren idekitzeko, esan dezake desxifratzeko, baliagarri izan zela. Horrek ekarri nu, bururatu onduan lan profesionala, bizitzekoa, linguistikara. Hori izan da, importante bat. Gio markatzen aldut, lehen biziko Gabonetan, 12 urte nituen, ezagin inutelarik delako kolegio hortan. 12 urtetan, behaz, Gabonetako aixialdirako etxean eta, biharmunian, behar zerbait egin, ari zen sabai handi bat bazen, eta bazen orga belar handi bat behartzena deskargatu, behartzen barreatu eta teilatu azpian edatu. Eta behaz 3 hilabete banituen pasaturik eskoltik eta herritik kanpo. Eta 3 hilabete horietan izan zen deskubrimendu bat enentzat tragikoa, frantzesa bezi etzen. Herriko lagun batzu baziren ene kartzela berian, heiekin eskola sartzen ginen, eskolaik etzen nik uste nien, herrian apezak, katixima eta otoitzak eta eskola ziten ziten. Joan eta lehen atxian berian, arratseko otoitzak eta nik enoken tintik, txinatarrez baino egiago, hori izan zen txokearen hasiera. Eta gio hasi nintzen ere, eskolako lanak amaituta, uzten ginduzten libro, irakurtzeko, eleberriak eta modan ziren, Ameriketako induekilako eleberri horiek, 12-13 urtetako mutilentzat. Eta Gabonetan etxea gineta, aita biztakoa eta anaia hartzaina zena, euskaraz, nire euskaraz. Eta baitzeniz, ziz eta zea, ukaldi belar, pesatra bakatxa, artean batukan, eta gualekian ezagri, eta bestean beha nindagola begira. Bazen eleberri bat, Le Dernier de Mohican, Mohican darren azkena. Hori irakorri berria nuen, eta han nindagon, zera teilatu azpian, behera, aita eta normal, beti bezala, eskolaz, ezalgituk Mohican dar azkenak. Hori beti atxikidut. Tripan hori atxikidut beti, bizi guzian. Estudio denbora guzian.